Haupa, Joseba, gu Ainara eta Izaskun gara eta txaramela pasta ekoizten dugu. Bueno, eta gaur gure obradorea erakutziko dizuegu eta zelan egiten dugun pasta. Goazen barrura. Bueno, guk pasta egiten dugu modu berezi batean eta garrantzi handia ematen diogu prozesu osoari. Horregatik, prozesua hasten da garitik, ez? Hemen dekogu gari gogorra, da erabiltzen duguna pasta egiteko. Gari hau dau ekoiztuta modu ekologikoan eta familia txiki batek ekoizten du aspalditik. Eta da gari berezia pasta egiteko. Holan lortu dugu ja urune integrala, ez? Hau da 100% integrala. Eta orain egingo duguna, da pasatuko dugu hemetik, hau da gure baea, eta kenduko diogu bakarrik 105 gutxi gora bera, bale? Kantitate oso txikia. Tatzen dugu ona. Eta martxan ipinten dugu. Orain ja prest badekogu gure urune. Da, azpimarratzeko urune integrala. Horrek zer esan nahi du, dekogu nutriente guztiak. Eta guretzat oso importantea da, dana integralan egitea eta jatea. Testura desberdina da, baina bueno, txikitatik hasten bagara olako produktua jaten, ohituko gara eta asko osuntsuagoa da guretzat, asko zaporetsuagoak. Bueno, honekin egiten duguna ja goaz gora eta han dekogu pasta egiteko makina, sartuko dugu eta ikusiko duzue nola jarraitzen dau prozesua. Normalean makina honetan egiten dugu pasta. Hemen amasatzen dugu urunean, hasten dugu gauza desberdinekaz, barazki, espeziak, eta gero, behin amasatuta, jaisten da ona, eta ateratzen dugu makina trafila honetatik. Gure trafila brontzeskoa da, ematen dutxo pastari simurtasuna, eta holan gero saltzarekin hasten duzunean hobeto lotzen da, eta pastaren testura bai oso berezia da. Normalean pasta zikatzen dugu, baina gaur Izaz egingo dozku pasta freskoan eta eskuz eginda. Bueno, Ainarak erotu duen irinarekin, irin integralagaz, egingo dugu pasta freskoa. Erabiliko dugu irina, kaiena pikantea eta ura. Beti, 100 gramo irina eta 50 gramo ur. Eta hasiko gara egiten. Hasiera baten, Ainara eta biok ingurumen hezkuntza programa batean elkar ezagutu ginen, eta, nahizetan gustora egon, nahi genuen gure proiektu propioa egin. Lagun batek komentatu zion, zelan hemen jaten dugun pasta guztia kanpotik datorrenez, zergatik ez genuen ekoizten bertako eta kalitatezko pasta bat. Eta horraz izan pasta egitaren ideia. Eta gaur egun eman diogu izena eta deitzen diogu elikadura eta ingurumen eskola. Tailer ezberdinak diseinatu ditugu, dau zuzenduta, adin guztiei zuzenduta dago. Gaur erabiltzen ari gara gari irina. Baina bai egiten dugu pasta sekale irinagaz eta espeltagaz, bai. Eta gero, sasoiaren arabera erabiltzen dugu barazki ezberdinak. Barazki horiek bertoko ekoizlei erosten dizkiogu, ekoizle txikiak danak oso saretuta gaude eta saiatzen gara gure artean indartzea. Lehen egin dugu norea, reposatzen utzi dugu 20 minutu, eta orain makinatik pasatuko dugu. Makinatik lisatuko dugu lehenengo. Salmenta bide ezberdinak ditugu, baina garrantzi asko ematen diogu salmenta zuzenari. Horregatik, goten gara astebururo azoka ezberdinetan, kontsumo taldetan saltzen dugu, zuzenean familiei edo pertsonei, eta denda txiki batzuetan hasi gara saltzen. Eta gero, badago aukera hemen obradorean bertan erosteko. Hemen gabiz tailerineak mosten. Badaukagu prest, egosi ditugu tailerineak, hemen ez diogu garrantzi askorik ematen egosteko prozesuari, baina bai da garrantzitsua aurra askotan egosi, irakiten dagoenean bota, eta kasu honetan freskoa denez minutu batean egiten da. Ditugu sasoiko barazkiak, orain
kalabazina eta tipula, eta hemen bertako ondjoak. Bueno, Joseba, hemen dekozu gure pasta, nahi duzunean etorri eta probatu.